Beti, esaten da, bertso eskolako eta beti dabiltzala, beti txistuakin, trikitixakin eta tambolinakin, ez? Eta hau dugu, oain egintzekin berdon sorta hau, adibide garbiena hori ez dala hola. Ez dala hola batak. Bueno, nork ez du izan olako egun bat. Berrio. Berriro berandu kiston resakarekin, orain ditxupitoen zaporearekin, ostegun gauetaz ez dago fidatzerik, nik ez nuen benkatiteko asmorik, baina tonto ez zaporei dago, da orain ez nagotan demontren nago, duda handiagoa badaukat ordea, zenda nire gainean dagoen Andrea, aurpegira peluta aze panorama, ez da Dolores Miguelitoren ama. Eran zabalduta dau arropa guztia, pajaren aztia, senaran argaztia, izan nago eta ez da kalentura, tipo horrek dauka mete zoren itxura, naizta igualitak ez da butzeko aukera, banoa zeren berandu noa lanera, mono estatu gabe atera behar oetik, bere bia zapar eta antien artetik, igo kremaiera, lotu alkandora, zapatillak hartu eta ospakanpora. Portaletik izten eguzkiak gainera, begiratzen hauten aurpegien artera, eta bapatean azten bala letxea, nukoño utzi nuen ikazoko txea, bila ibilina izerortzeko zorian, antxe zegoen baikuso kaken aztian, da kotxea arrankau nahi Alonsoren eran, baina Forrestorra deklaratu da greban. Jefe ajan ingo nau, jefe ajan ingo nau. Kotxea ikariñoz itzegin beharra, azkenik arrakau da salida baldarra. Ia harrapatu dut konzeko amona, zipaio geratu eta hau ez da broma. ¿No has visto el stop? Trae los papeles. Nik estopa bai, baina zipaio kez. Nik estopa bai, baina zipaio kez. Naizta esplikatzen atera mila izterdi, kendu dizkidate 3 puntu eta erdi. Menos mal que no es sopla. Errezetarekin zitu baten lanera, oraindik badaukat fitxatzeko aukera, kotxetikan salto, tailerrean sartu, ta jefena hotxa ez daitez molestatu. Eta ez diteman azaltzeko aukera, ostiko batekin bota baino kalera, gainera bota dizkit laneko arropak, eta aurpegira nire laneko botak, eta ez finikito eta ez despedida, nire lankidea gerau dira begira. Lasai egon adi, diot buruari, agian biziko aiz bertsolari. Kotxeari bultata banoa etxera, amari gaur ere gezurra kontatzera. Etxera iritsi, zaindu behar itxura, baina nire gintza eta sartzen barrura. Felpudo gainean nota eta maleta, alde etxe ontatik majo txupau deketa. Alde etxe ontatik majo txupau deketa. Ikusiri kontra dauka dala mundua, gaztetxea da nire azken portua. Ez dutako txea, urretxura jetxi, ta kontzenten rolloaz nipakean utzi. Gaurik ez du nahi kiniela tokatzea, ez da sorgin txulon protekzeko etxea. Ez du nahi hotza, ez du nahi beroa, nahi dudan bakarra gaztetxeko giroa. Ez...
Esperantza horrekin ireki dut artea, eta bertan dago betiko aldartea. Txemarita murti, kuadrilla erdia, eta betiko lekun atxunda tiria. Dena datorrela onera, iritsi naiz gure templu eta etxera. Baina bapatean, barraren barruan, Jonik klikatu du zerbait aparatuan. Bafetik handator soinu beldurgarria, eta jartzen hasi zaito jo ipurdia. Teleletatikak ezin eraman, zerrenda hip-hopa ezin dut jasan. Ez mesedez ez, ezin dut jasan, ezin dut jasan. Hip-hopa, ezin dut jasan, ezin dut jasan, ezin dut jasan. Hip-hopa, ezin dut jasan, ezin dut jasan, ezin dut jasan. Hip-hopa, ezin dut jasan, ezin dut jasan, ezin dut jasan. Hip-hopa, ezin dut jasan. Bromak aparte, musikako basea Dionirena da. Eta gola herriko produktua. Txalo.